Pepino naiz. Ontsoren historioa entzun duzue, baina ez duzue irakurri eta ez duzue entzun sasi pirataren historioa. Eta sasi pirata, badakizu ezin piratak, ez da itxaslakurrak, piratak, pues gauero, aitak sasi pirataren historioak kontatzen dizkit. Eta historiatxo oso politak dira. Sasi pirata bat zen, eta Donostiako portuan bizi zen. Eta, esaten dute, oso pirata gaiztoa zela. Bueno, ez zen gaiztoa, arrantzelek ordea babestu egiten zuten. Izan ere, pirata hura arrantzari laguntzeko prest izaten beti. Gogoratu, historiatxo hori, liburuan dagoela, 84. orrialdean, 8 Venga, egingo ditugu ariketak elkarrekin? Bai? Venga, nik lagunduko dizuet. Nola zuen izena pirata gaiztoak. Gogoratu, sasi zetaz edo sasi esez. Ez da sasi baizik. Orduan, esez idatzi behar duzue. Eta orain, zoaz etestura. Venga, eta topatu multzo bakoitzetik bi hitz. Zeta eta ese. Eta zergatik babetzen zuten arrantzaleek. Arrantzalei laguntzeko prest izaten zelako, edo arrantzatzen laguntzeko prest izaten zelako. Irakurri, azken paragrafoan dagoelako. Pirata hori, sasi, hori liburuan ez da agertzen, orduan entzun. Beitu. Bandera hauek, sasik eman zizkidan. Bera joan zen, itxasoetara. Itxasontzi bat dago, itxasoren gainean. Eta itxasontzi hori, sasirena zen. Eta ni behin joan nintzen sasiren itxasontzian. Eta irla batera joan ginen. Eta antxe, irla horretan, altxor handi bat gorde genuen. Eta urrezko txamponez beteta. Eta ezakiten on dauden. Bakarrik izango da, altxor hori, guretzat. Nolakoak iruditzen zaizkizu zuri piratak? Beldurgarriak, divertigarriak edo harregarriak. Eta zuek ipini behar dituzue hementzen liburuan, bai? Niri piratak, adibidez, niri piratak divertigarriak iruditzen zaizkit. Eta gero, posgarren eketatxoan, aditzak aukeratu behar dituzue, esaldiak osatzeko. Nik aurten sukaldari mozorroa jantzi, dut edo ditut. Mozorro bat baldin badago, dut izango da. Zukiaz lore mozorroa jantzi, zenuten edo zenuen. Gogoratu, mozorroa jantzi, bai? Eta beldurtuko bazina zer esango zenuke, aukeratu. Zeikada, ezinezkoa da. Hau ze ez ustekoa, hau ez ustekoa. Bueltan, zuzenduko ditugu. Eta beste historiatxo batzuk kontatuko esango dizkizuet.